Bueno, Gabon familia eta udaleku zaleok. Gabon. Hemen gara Mauleko Botzaren bigarren kapituloan. Gaurkoan, gure historiaren zati den Mauleko gaztelua bizitatu dugu. Ikusi nahi duzu zelan pasatu duten gazteek? Jarriko ditu irudiak? Azegia gainera. Ikusi. Bat, bi eta hiru. Kaixo guztioi, ongi etorri gaztelura. Lotura guztien hasieran, oroimenen historian. Mila bosteuntan hamabian desegin zen hiltzorian. Bosteun urtetan zatitua, mapa josi urratua. Mendetan daukagu gordetua, ametsumeen itzordua. Ondoren euria hasi etzaigua, baina Gatibuk orain dela gutxi atera zuen abesti baten bezala euritan dantzan. Ikusi nahi duzu zergatik esan dudan hau? Ona irudira. Beitu, euritan dantzan, Euritan dantzan. Ne. Bizirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, geurinork ez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu nahitot, gaurkoan gogo bateko teta, kale gerdizen ez dut inoren baimenik, bier dantzan hasten nazien. Danak begirege, dantzan kalien, eurize da. Eurize da. Zaparra da goitik bera, da saltoka potxingoan, azke sentitzen azni, busti-bustike. Daguretan dagoetik bera, ustaritzen zen gazteixen, bardin jausten diren kalien. Euritan dantzan, kalien. Euritan dantzan, kalien. Munduan, kultura asko elkarbizi gara. Eta besteak beste, eta herri asko noski. Eta besteak beste, udaleku honen helburu bat bada erakustea gaztei, mugen gainetik herri bat garela eta Euskal Herria herri bat dela. Baina horren barnean, kultura artekotasuna ere landu dugu. Nola? Herri ezberdinak asmatuz. Hau da, gazteek ikur bat, dantza bat, hizkuntza bat, azken finean herrialde eta kultura berri bat asmatu dituzte. Begitu izan ibili dire lanean. Sartu!
zaldezkak, biba, gora zaldezkak, bera kutxara, gora zaldezkak, biba, Eta gauean, Aitzan itxani, ni dut izena. amonaren etxera noa. Sartu. Etxera mango diot amonaren etxera. Kantatzen da bertso. Bertsoa, nundi da bidea, hortik da amonaren etxerako bidea. Eskerrik asko amonaren bidea jatea. Bueno, eta hau izan da guztia, bigarren egunez, Iribarneko Gaztelutik. Bihar gehiago. Adio familia, izan gaizto! Agur.